Nik uste dut, lehenengo iritzia eman zutenak, eta nik beti despentsatu dut hasieran bola aldapa bera ipini zuena lakarra izan zala, berak esaten zuelako zinezkoa zala. Nik uste dut borondate ondez, berak bere teorien arabera hau ezin da izan da esan zuen. Baina gero, ja, sortzen da, bueno, ba konbentzitzen du ura. Arek ura, lehen hau esan, badago domino efekto bat. Azkenean, badanak esaten dute faltzua dela. Bona, danak ez, baina, bueno, egin batek. Bueno, garbi dago, momentu enten, zein zuten nahi duten faltzuak izatea, hankale, poraino sartu, nire ustez, sartu zuten horiek, orain, gauza ez dela horrela frogatuko balitz, oso leku txarrean geratuko lirateke, beren izen ona geratuko litzeke horrela. Eta dira, personak, eta asko katedratikoak, eta dira instituzioak, Euskal Herriko Unibertsitatea. Eta gero, badago, Euskal Inteligentzia bat, baita leku txarrean geratuko litzakela, eta nahi honukera, agortuta egotea, ba, kasetari batzuk, editore batzuk, komikigilen bat, eta bat, eta bat, eta bat.